Bihotz birikietako bizkortze orokorra. Ebaluatu pertsona kontziente dagoen. Egiaztatu arnasa normaltasunez hartzen duen ala ez. Arnasa hartzen badu, kokatu alboko segurtasuneko jarreran. Larrialdietako zerbitzura deitu, bat bira. Arnasketa minuturo egiaztatu, larrialdiko taldea heldu arte. Segurtasuneko alboko jarrera, jarraibideak. Biktimak arnasa hartuzkero, segurtasuneko alboko jarreran ipini behar dugu. Ipini zugandik hurbilen dagoen besoa angelu zuzenean bere gorputzarekiko. Erakarri urrunen dagoen besoa eta eutsi bere eskuari bere masailaren kontra. Tolestu urrunen dagoen hanka belaunaren gainean eta tira egin bere gorputza zugana. Bien bitartean, arnasbideak zabalik egon behar du beti. Minuturo arnasa hartzen duela egiaztatuko dugu.